errotik moztu du eztabaida hau, beto eskubidea erabili du, eta nolabait galarazten du gure jarduna, eta mugatzen du gure jarduna legebiltzarra, eta azken batean legebiltzarra beto biltzarra bihurtzen ari da. Eztabaidatzeko eta legeak egiteko eta proposatzeko ez bada, zertarako gaude legebiltzarkideok etxe honetan. Gero eta argiagoa dugu Jaurlaritzak deseroso dituen gaiak blokeatzera jotzen duela. Eztabaida bera saihestu nahian ikusten dugu, eta oraingoan ere hori egin du. Gure proposamena argi dago beraintzat deseroso zaio, agerian uzten duelako modu gordinean gainera, gobernu honek ongizate estatuan egiten ari den murrizketak. Urkulluk beti dio pertsonak helburu, etengabe errepikatzen du, lelo hori, baina gezur hutsa